Biharko etxeko lanak hauek dira. Nire ama asko haserretu zen eta bilera egin zuten. Arratsaldeon. Zer arazo duzue? Umeak pisu gehiegi eramaten dute eta beren bizkarra zerratzen ari dira. Ez da oso egokia urtero liburuak aldatzea eta oso garestia da. Zer esanik ez naturalki egiten diogun kaltea. Zuaitz ez betetako basoak nahi ditugu, ez liburuz betetako apanak. Ados nago abarazo bat dela. Arazoa konpondu nahi dugu. Bai, liburu elektronikoak arinak dira. Bai, ordenagailuak gutxi pixatu eta gutxi okupatzen dute eta urteak irauten dute. Aldatuko dugu. Aldatu zuten, baina etxeko lanak izaten jarraitu genuen, baina naturak eskertu zigun. Etxetik atera nahi banoa kalera, parkeaz